Feministok Palestinarekin. Urte luzeak igaro dira Israelgo estatu sionista sortu eta Palestina okupatua izaten hasi zenetik. Zoritxarrez, azken urte eta hilabeteetan Israelgo estatuaren oldarraldia areagotu eginda Palestinako lurretan. Eta ez dago genozidioa ez den beste hitzik gertatzen ari dena azaltzeko. Gaurkoan, feministok Euskal Herriko 10 herri eta auzoetan kalera aterako gara dagokigun ardura hartu eta genozidioa salatzeko. Emakume palestinarrek duela aste batzuek mezu argi bat helarazi ziguten argitaratuko agiri baten bitartez. Emakume palestinarrak jasatzen ari diren genozidioa salatu. Palestinaren aldeko ekimen eta mobilizazio feministak antolatu. Erakunde eta gobernuei presioa egin Israelera armak bidaltzeari usteko. Israelen aldeko eta okupazioaren erregimena betikotzen duten enpresa eta erakunde guztiei boikota egitea.